Kapitalak mundu uniformea du gustoko. Denok berdin pentsatu, berdin bizi eta berdin kontsumitzeko. Aldiz, langileontzat koloretako mundua da desiragarria. Bizitza anitzak eta hizkuntza anitzak izango dituen mundu bat. Eta zentzu horretan berriak ezinbesteko ekarpena egiten du. Ezinbesteko ekarpena egiten dio munduari. Horregatik, dei egiten diogu langileei berria babesteko, berria lagun egiteko, berria irakurtzeko eta egunero egitasmo hau bultzatzeko.